Hilarri biribilak ezagutuak dira Europako beste eskualde batzuetan. Pentsa daiteke ehortz oroitarri mota hori aski arrunta zela erdiaroan. Hala ere, euskal hilarriak hain dira beste guzietatik ezberdinak, nun euskal ehortz arte bat aipa baitaiteke. Harrokeria litzateke euskal hilarri biribiletan zizelkatu seinale eta simboloei buruz behin betiko azalpenak ematea. Badira hainbat interpretazio eta irakurketa, baina alferrik liteke arte hori herri honen kulturari arrotz zaiola pentsatzea. Hilarriak zibilizazio baten lekukoak dira. Lehendabizi garrantzitsua da oroitzea etxe baten hilobia seinalatzen dutela. Horren lekuko izkribuak. Gero harrian aztarnak aurkitzen dira, populu baten bizia, unen iharduerak eta lanbideak isladatzen dituztenak. Ehiztarien, gudarien irudikapenak. Seinale anitzek, ohitura zahar-zaharretara igortzen dute, euskaldunak kultura korronte ezberdinei irekiak zirela erakutsiz. Landareen irudikapenak ezagutuak dira. Lurra eta zerua lotzen dituen zuhaitz kosmikoa agertzen da hilarrietan. Astronomia seinaleak. Izarra seinale mesianikoa da, judu eta kristau erlijioetan beriziki. Beraz ez da harritzekoa izar mota guziak hilarrietan ikustea. 4, 5, 6 edo 8 adarrekoak. Euskaldunek nasaiki erabili simbolo hainitzek jatorri zaharra eta maiz ez ezaguna dute. Gurutze buruduna, 4 buru deitua, komadun gurutze bat da. Simbolo unibertsal bat da ere, kontinente guzietan aurkitzen dena, jatorriz Indo-Europarra seguraski. Eguzki seinale bat da, maiz agertzen den arroxa eta eguzki sainduarekiko elkarketak frogatzen duen bezala. Aipa dezagun ere aizkora ilargia bikotea. Euskaldunekin harremanetan ziren zeltiarrek ezagutzen zutena eta emankortasunaren ideiari lotua zena. 16. mendetik 18. mendera edatzen diren Ipar Euskal Herriko hilarri biribilei dagokienez, argi da oroitarri horiek sortu dituen lurra kristaua dela. Beraz ez da harritzekoa fede horren aspektu ezberdinak hilarrietako irudietan aurkitzea. Interesgarria da jakitea gurutzeak hilarriak baino askoz lehenago heldu direla herriontara, eta lehen gurutzeek dirdira maiz utzi dutela agerian simbolo nagusi gisa. Baina IHS Kristoren monograma ere aurkitzen da. Ez da Jesus gizonen salbatzaileren laburpena usu pentsatzen den bezala, baizik eta Jesusen greko izenaren 3 lehen izkiak. Harrigarria da ikustea euskal harri zizelkariek zein puntutaraino irentzia duten simbolo hori. Baina jakin behar da simbolo eta seinale mundu horretatik urrunago edo barnago joaiten. Hilarria ez da irudi liburu bat, baizik eta mezu bat oroz gainetik. Dirdira handiesteko eratu oroitarri bat da. Erdiguneak, orokorrean hutsak, esan ezina adiarazten du, kristauentzat jainkoa edo Jesu Kristo bera. Zabalkiago, indarra jalgitzen den lekua da. Orduan ikus daiteke dirdira disko osora zabaltzen. Gaur egun zoritxarrez, simbolo horietarik anitzen zentzua galdua dugu, eta kostatzen zaigu seinale berriak sortzea, gure oroitarri berrientzat. Kalitate handiko berrikuntza ezagutu ondotik, euskal ehortzartea berriz arriskutan da. Hilarriek pobretasun handiko mezuak proposatzen dituzte. Zizelkatzeko prest diren simboloen katalogoak ere aurki daitezke. Desbideratzea arriskugarria da. Premiazkoa da gero eta laikoago bihurtzen den gaurko jendarteari gogoetatzeko aukera emaitea, ehorzketen, errausketaren, hil oroitarri baten, hilobi baten gainean landatu lore multzo baten zentzuaz. Hominidoa gizaki bihurtu zen, bere parekoak lurperatzen hasi zenean.